daude itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa darraka. Neguko eguraldia dago, eta da horren txasira, trumoiak sumatzen dira itxasertze horretan. Ikusten zaitut erlotzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut erlotzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Beteta nago, norma txukundu beharra, goitik behera guztia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia,